Askotan esaten dugu, gertakari bat ematen denean, gertakari hori garrantzitsua da hiriarentzat, ez? Baina oraingoan eta Doiodako kuartetetaz ari garen honetan, benetan hiriaren historian zehar, gaur bizi izan dugun gertakari hau garrantzitsua da. Eta hiriaren etorkizuna markatuko du zalantzari gabe, ez? Historia pixka bat egiten badin badugu, hau errepikatu egiten da neurri batean, 19. mendean, bai Burgul mendiaren kasuan, San Telmo museoaren kasuan, edo harresiak botatzeko baimena lortu zen kasuan, bai hiri berriaren irudia egiten joan zen, ez? Eta oraingo honetan, Doiodako kuartetak eskuratuta, etorkizuneko hiria irudikatzeko aukera izango dugu, ez? Gainera, bizi dugun testu inguru honetan, etxe bizitzaren gaiak hainbesteko garrantzia duen testu inguru honetan, horretara zuzenduta batez ere, ez? Horri erantzun bat ematera. Urte askotan bilatu du hau Donostiako udadak, kolore ezberdinek egin dute borroka hau errealitate bihurtu zedin, eta gaur errealitate bihurtu da. Eta horregaitik, urte luzetan zehar, helburu hau lortzeko borrokan aritu diran guztiei eskerrak eman nahi dizkiet. Hau ez da baten lorpena, baizik eta udadaren eta hiriaren lorpena da. Eta nola ez, hau errealitate egiteko lanean aritu diran hainbat udal langile eta zinegotzi ere eskerrak eman nahi dizkiet momentu garrantzitsu honetan.